Hirugarren Nafarroako internazionalizazioaren eguna. 5 erakundeen artean antolatu dugu lehenengo aldiz internazionalizazioaren eguna, eta aurten azpimarratu nahi dugu Frantzia herrialde bezala. Frantziaren aukerak oso handiak dira, da gure lehen bazkidea internazionalizazioko harremanetan. Informazioa ekitaldi guztiak ezagutarazteko jarri dugu gure web orrian, dela blogpin.navarra.es, eta izen emateak egiteko berak aurkituko dute enpresek lotura. Oso importantea da ere bai, eskaintzen dugun aukera B2B edo banan-banako bilerak antolatzeko, eta horiek antolatzeko jarraituko dugu izen ematearen ordena. Beraz, lehen izen ematea komenigarria dela azpimarratu nahiko nuke.